Egia esanez, oraindik ez du sinisten generala naizenik. Baina, niretzako hori izugarria da alarde hontako generala izatea. Izugarria. Alarde hontan hasi nintzen danborradan, txilibitua bezala, eta gero han egon nintzen ez dakite 6 edo 7 urte. Anakan egon nintzen kapitaina bezala 8 urte, eta gero ja bukatzean soldado bezala atera naiz, orain arte. Hasi nintzen alarde parekidea ikusten, eta ikusten nuen nire lekua hori zela. Eta horregatik egon nintzen 2 urte gauza pentsatzen, baina azkenean pausa eman nuen eta oso kontent nago. Oso berezia eta oso garrantzitsua nire bizitzan. Oraindik ez daki nola izango den. Ni beti bizi dute alardea soldadu bat bezala, kapitaina bezala, baina beti oinez, eta desberdina izango da zaldi baten gainean jutea. Eta oraindik ez dakit, amets bat bezala ikusten dut. Ez naiz ideia egiten eta ikusiko dugu nola joan eta pixkanaka. Hori da, dena oso desberdina izango da. Eta momentuak desberdinak, badaude batzuk ez ditula ezagutzen. Generalak bere ibilbidea egiten du eta bere postuan egoten da, eta hori dena nik ez dut ezagutzen. Baina berria izango da niretzako eta oso berezia eta ikusiko dugu. Egia da, gero eta gehiago, jende gehiago atertzen da gurekin. Iaz 2200 eta piko lagunak izan ginen. Eta hau argi dago etorkizuneko alardea izango dela. Hori argi dugu eta hola izango da. Udalarekin oso kritikoa gara. Ja datorren urtean 30 urte egingo dugu hau dena hasi zenetik. Eta nik gogoratzen nahi txikitan alardea bakarra zegon eta gauza guztiak udaletxetik egiten ziren, eta denok elkar jaiak bizitzen genuen. Hori dena aldatu da eta gu nahi dugu hori berreskuratzea. Horregatik urtero alkateari eskatzen diegu alardea antolatzea. Udal alarde bat antolatzea, berdintasunean, hiritarre guztientzako hori defendatzeko. Berdintasuna parekidea guk uste dugu erakundetik defendatu behar direla. Balorezko gauzak dira eta oso garrantzitsuak eta beraiek dituzte baliabideak eta erremintak.